itzalitako kalabazen berpiztea. Zer demontre da hori? Hildakoen berpizteari buruz ariko aldira. Bizitza eternoaren elixirraz? Egileak elkarrezketatu behar ditut. Berez, aspaldiko jai bada, neguko festen zikloko lehenengo jaia litzateke, eta beti ere oso lotuta heriotzarekin eta hildakoak, bertan komunitatean hildakoen oroitzapenarekin, memoriarekin. Garai baten, iluntasunen iristirenen aro aldiontan, ohikoa zen aurrak baratzatikan kalabazak edo arbiak hartu, ustu, arpegi forma eman, kandela bat jarri eta bidiskinetan jartzea jendea beldurtzeko. Hau iten zen udazken guztintzear, azken finen arbio kalabaza garaia udazken guztintzear zalako, baina bai hartzen zula garrantzi gehiago egun hauetan, urrian 31an, la bezpera, oildako egunen bezpera, gero azaroan batean, eta gero azaroan bian ebai, arimen eguna edo ospatzen zalako. Eta orduan garai honetan, nola sinisten zen arimatan, bai hartzen zula kalabazan irudi honek beldur eragile garrantzitsua zen. Gure aitonari galdetu genion eta esan zuen beraiek ere egiten zutela eta jendea gaina harrituta, ez? Inoiz entzun gabeko kontakizunak, behintzat guk testigantza jaso ditugu, hori, 20. Mendean zehar, hala egiten zutela, hori, Euskal Herri osoan txoko guztietan, eta bai.